Gidoigintza dugu zineman eta oro har, ikus-entzunezkoetan idazketarekin lotuta dagoen jarduera nagusia. Milaka hitz idazten dira egunero mundu zabalean, film, telesail eta bestelako gidoiak osatzeko. Ziur, gidoigile ugarik beren bizitzan, idazle askok baino karaktere gehiago idatzi izan dituztela. Ordea, idazleak aldira gidoigileak. Edo beki, literatura alda gidoigintza. Zenbaitetan, literatura eta gidoigintzaren patuak elkartu izan dira. Horixe izan zen esaterako, garai batean, Hollywooden gertatu zena. Francis Scott Fitzgerald, Ernest Hemingway edo novela beltzeko Maisu, Dashiell Hammett eta Raymond Chandlerrekin. Hala ere, gatazkatsua ere izan daiteke maiz gidoigintza eta literaturaren arteko harremana. Beraz, nola uztartzen dira bata eta bestea. Zein ezberdintasun dago bien artean. Gidoigile honek idazle on izateko bide irekia aldute, eta alderantziz? Zer da azken batean gidoi bat? Gidoi bat, nik definituko nuke filma baten bizkarrezurra bezala. Gidoi bat da errezeta bat gero egingo den jaki batentzat. Orduan, gidoi baten lehenbiziko bokazioa da desagertzea. Autosuntxiketa, beste zerbait bilakatzeko. Gidoi bat idazten da ez irakurtzeko baizik eta ekoiztua izateko. Nik uste eduki behar dela belarria elkarrizketak egiteko, ezta? Eta idazlei behar bada hori da gehien kostatzen zaiena. Ze novela baterako elkarrizketak idaztea, pertsonaientzat elkarrizketak idaztea den bezala, gidoi batean idatzi behar dituzu elkarrizketak aktoreentzat. Eta ez dauka zer ikusirik. Arraroa dirudiera hasiera batean, aktoreentzat idaztea eta pertsonaientzat idaztea erabat ezberdina da. Esango nuke ere kontrakoa ere badela. Gidoi batean ongi irakurtzen bada literarioki elkarrizketa bat, ez du aktoreak ongi esango. Eta novela batean ongi irakurtzen badu novela irakurleak, hori aktore batentzat ez da egoki. Oda, egin behar dena da pertsonaiak eta aktoreak bereizi. Alfonso Sastrek esaten du parlatura dela antzerkirako idazten denean, ez dela dialogoa, dela parlatura. Horrek zerikusia dauka entzumenarekin, belarriarekin, eta da beste genero bat, ez dena norberak isilik irakurtzeko bere kautan. Gidoilari batek oso idazle ekonomikoa behar du izan, ez? Gidoi batean ezin dituzu deskribatu pertsonai baten sentimenduak eta pertsonai batek buruan dauzkan gauzak, ez? Orduan, hori dena pertsonai bat ezagutzen da egiten dituen gauzangatik, ez? Ekintzengatik. Simplifikatzaileak eta konplikatzaileak bereizi beharko lirateke, ez? Idazleen artean. Gidoigintzan derrigorrez simplifikatzailea izan beharra daukazu. Horrez dago konplikaziorako joera, ez? Sintesirako ahalegin bat eskatzen du. Eskatzen du bi grado diferente emate askotan, ez? Ikusten duguna eta egiten dutena eta esaten dutena eta pentsatzen dutena egiten dutenaren bidez adierazi. Hau da, sekuentzia bateko gaia baldin bada personaje horien elkarrizketako gai bera gaizkiari gara. Bikote baten krisia adierazi nahi badugu, ezin ditugu esan, ez genituzke jarri behar aktore horiek esan ez gure artekoa gaizki dago hitz egin behar dugu. Ez, jarri beharko genituzke auto bateko gurpil zulatua konpontzen. Eta gurpil zulatu hori konpontzen ari dien bitartean, ikusentzuleak ulertu beharko luke beraien krisi hori, ez. Nik ez nuke esango gidoigintza literatura dela, nik esango nuke gidoigintza aparteko genero bat dela, eta ez dela ertxiki genero literarioa. Horrek ez dio ez ezer ematen edo kentzen, baizik eta hor testuaren, eta hori da idazlei asko kostatzen zaiguna ulertzen lehenbiziko aldiz gidoi bat irakurtzen dugunean, hor testuaren helburua beste bat da. Testuaren helburua da bilakatzea beste zerbait, aktore batek mastekatzea hitz horiek eta bere begikeinu batekin eta realizadorearen trampekin eta muntaiarekin eta soinuarekin eta beste mila gauzekin beste zerbait lortzea. Baina berez gidoia berez ez dago egina irakurria izateko, beraz nik ez dut literatur generozat jotzen, ez? Besterik da, badaudela gidoilari batzuk literarioagoak beste batzuk baino, ez? Aaron Sorkinen
telesailak ikusten baditugu, Newsroom edo Etxe Zuriari buruz egin zuena, ikusten dugu hor ekintza hitza dela, edo Woody Allenen pelikula askotan. Hitzez eraikitzen da ekintza eta konfliktua, eta zentzu horretan badira gidoilari hauek esan daiteke literarioagoak edo direla. Hitz gutxitan esan behar den guztia, ez? Badago hor joera bat, berez gidoiaren ortodoxiak eskatzen du, 8 hitz, monosilaboako betxi, dialogoak bukatu gabe egon daitezela. Dialogoek badute zineman edo telebistan halako bukatu gabeko edo kaleko edo trakeskeri punto bat inkluso, ez? Faulkner hasi zenean gidoiak idazten Hollywooden ondoan jartzen zioten, bere benetan profesioz gidoilari zen bat, pixka bat trakesteko esaldi horiek. Irakaspen nagusia da bereiztea bi genero diferente direla eta hitzen pisua bera oso diferentea dela batean eta bestean, ez? Gaur egun ematen ari den boom hau gehien bat Estatu Batuetan eman da, ez? Nik uste dut gaur egungo fikziozko telebista Estatu Batuarra da, HBO, kateak batez ere oso produktu interesgarriak ekoizten ari da, ez? Bueno, gaur egun pixkanaka gidoilaria izar bihurtzen ari da, ez? Orain dela gutxira arte izarrak zeintzu ziren zine zuzendariak eta aktoreak, baina ez da beti horrela izan. Zinea sortu zanean lehenbiziko urtetan eta gaurreko ikuspuntutik oso arraroa dirudin arren produktoreak ziren izarrak. Selznick, Samuel Goldwyn, horiek ziren izarrak. Eta jendea joaten zen ikustea, produktore zehatz batek egin zuen pelikula bat. Geroago etorri zen, artesau zirenak ordura arte zuzendariak reibindikatzea bere burua eta berdin aktoreak. Eta nolabait sortzen da star system bat. Baina gaur egun pixkanaka reibindikatzen ari da gero eta gehiago gidoilariaren papera. Azken urteotan, gidoigilaren figura gehiago balioesten ari dela ematen du. Batez ere, Estatu Batuetako telesaien uholdearen ondorioz. The Wire, The Sopranos, Breaking Bad, horietan eta beste hainbatetan gidoigilea izar bihurtzera iritsi daiteke. Eta ikusi besterik ez dago, telesail Amerikar orain jende guztiak ikusten ditugun horietan Breaking Bad eta bar, hor gidoilaria da nagusi. Berak agintzen du, bera dauka azkeneko hitza. Eta bera dauka baita ere, askotan diruaren almena, noren zerbitzuak nahi dituen berezat hartu, norentzatez, eta zuzendariak gehienetan dira gonbidatu batzuk. Baina benetan historian agintzen duena gidoilaria da. Talde horretatik bai behar bada ari gera gidoigintzaren literatura ezezio txiki bat egiten, bai. Ze historiak idazten dituztenak horiek hartu duten nolabait edo hartzen ari dira Estatu Batuetan boterea. Gidoilariak berak hartzen duela pixka bat ekoizle ejekutiboaren rola hartzen du eta erabaki kreatiboak hartzeko gai bihurtzen da, ez? Hala ere, gurean ez da antzera gertatzen ari. Baldu euskaraz idazten duen gidoigileak lekurik gure artean. Zein da gidoigileen egoera Euskal Herrian? Euskal gidoilariok, euskaraz idazten duen gidoilariok oso aukera gutxi dauzkagu hemen euskeraz lan egin ahal izateko, ez? Eta are gehiago fikzioa baldin bada zure arloa, ezta? Badago, nik uste fede falta bat dagoela, fede falta bat telebistaren aldetik, bai gidoilariok egiten ditugun istorioetan eta baita, esango nuke baita aktoreetan, ez? Aukerak dira, enkarguz lan egitea, eta hori izan daiteke Euskal Telebistaren bidez edo bestela zinearen bidez, ez? Euskal Telebistak dakigunez euskarazko fikziozko produktuak gero eta gutxiago ekoizten ditu. Momentu honetan nik uste dut Goenkale bakarra dela. Nik einbiria handia pasatzen dute Enterapia bezalako telesail bat ikustea, telesail bat oso radikala, iaia kamera geldoa, kamera mugitzen ez dana, kamera finkoarekin, bi personaje, psikoanalista
eta gaixoa, eta bien arteko elkarrizketa bat da kapitulo osoa, 20 minutukoa, ez? Baina horrelako kapitulo bat egiteko behar dituzu bi gauza, behar dituzu aktore oso onak eta gidoi paregabeak, eta bi horien nahasketatik sortzen da telesail hau. Hortarako norbaitek izan behar du fedea aktore horiengan eta gidoi horietan, eta nik momentu honetan hori ez dut ikusten egia esan. Aukera da edo beste hizkuntza batean idaztea, edo kanpora joatea, edo bakoitzak idatzitakoa, bakoitza finantziazioa bilatzen saiatzea, eta modu batean ekoizle bihurtzea, ez? Gure industrian momentu honetan gauden bezala, zinea ere oso gutxi egiten ari da, ez? Diru laguntzak gero eta eskasagoak direlako, eta finantziazioa lortzen oso zaila dalako. Eta guk industria bat ere ez daukagulako oraindik. Hemen beharko litzatekena dago, hemen daukagun euskarazko kate bakarrak pixka bat apostua egitea, ez? Momentu ez da ona, baina apostu ez baldin bada egiten, ez da gertatuko, industria hau ez da gertatuko. Igual egin markoa, ez? Hemendik aurrera pixkate beste herrialde batzukin lan egin, eta hemen dirurik ez baldin badago, pixkate kanpotik sartu beharko da, ez? Sormena piztu eta gauza alternatiboak, aukera alternatiboak bilatu, ez? Goes by.